polita zaindu beharreko gauza bata. Eugenio Onoko, garai baten Oviedo taldean jokatzen zuen Victor Onokoren alaba. Eta orain bi euskaldun zuen irudietan, 13 urteko bi neskatila, Paula Gomez Gasteizekoa eta Saioa Agirre Getxostarra. Kontigarria, honetan ez dituren Agur Maria lagun dutela egin duten dantzak. Bai, ni guzti zungituta zuk esan bezala, gainera bertako neskak egindako dantza hau oso polita eta ze bizar da euskagun hemen.